Haupa, Gontzal! Eta mentxe dugu! Gontzal, arratsaldeon, ongi etorri! Horla xe, amarrekoak, tak! Osando. Gu modernoa gara, Gontzal, bakizu. Ikasten ari gara, gure ikasten ari gara. Oso, Eta hemen daukagu, ez da, erakutxe ingo atera ingo dugu. dugu, tak hementxe. Jarri hortxe herrian, hau da, hitzak geratzen zait. Hitzak geratzen zait. Ze polita, Oso polita. Disko liburua. Eta Polita barruan dago, ederra barruan. Biak dira polita, kanpokoa polita eta barrukoa ere... Agizu gandiak ez esatea ban, ez? zer? Bi konzeptu duela euskeraz, polita eta ederra. Eskaparte bat polita da, baina edertasuna oindo zera Barruago. sakonagoa da. Begira, oso ondo. Bueno, begira, ikusi hutsarekin polita bada. Ze koloretsua da, eta bueno, marrazkitxoak ere akuarelak ere ikusten dut badituela, beraz, begira, ikusi hutsarekin polita bada, gero irakurrita entzun da ederra izango da, seguro. Nik uste, bai, ez oso landua da, eta uste gauza polita egin dugula, bai. Polita eta ederra. Bai, larun batean ospatu zen Blas de Oteroren eguna, eta bertan kontzertu bat eskaini zenuten, zen modu zen, larun batekoa? Ba oso ondo, oso jentea gustora. Karo, Blas de Otero, aspaldikoak garenok, eta ni baino zartxoagoa, ezagutzen da bez, baina, karo, poeta soziala zela, Garbil Aristinen laguna, Zelaiaren laguna, baina nik neu gere deskubritu izan dut adibidez, bere lehenengo zeagota urtekin, kantiko espiritual, hori zen bere liburua, ez da, nori dedikatua edo noren eraginetik, San Juan Gurutzekotik. Pentsa. Eta ni bagizue, Luis Bareazarrak, Egin zenuen lan hori. denbora gutxi izen dut da izen, ez? Berak zelesko lan egin eban, eta handik zera, ez? Bi poema aukeratu ditut musikatzeko, eta besteak, Arestik egindako bat, bera baita, Grabil Aresti oso gazterik izen, 41 eta berak ere Grabil Aresti egin zion, eta Grabil Arestik berari ere itzulitako poema bat kantatu dugu bai. Oso, lan polita. Gontzal, jende askori egin dakiokegu, disko bat, liburu bat, zergatik aukeratu duzu Blas de Otero? Bueno, aukeraketa ederra izan da, ze hau zan ezakete zer bat izan dela, enkargotxo bat izan dela. Hau da, Blas de Otero fundazio bat dago Bilbon, horre Jose Lasota bera da zuzendaria, eta bera maitemindua geratu zen aurreko nire San Juan Gurutzekoa ikusi zuenean, ez? Eta zan eman, olako antzerakoa nahi genduke Blas de Otero Gerdeaz Esteban. Gero, pasate guztien olako biliburu, markuletak egindakoa bat, hainbat poema euskeratuak, eta gero atxagak, Zarruin handiak, hainbatek, Leire Bilbaok, Luisian Helmik, eta Arestik berape bai, eta handik harakatu ditut batzuk, eta gero bi ere neukitzure izan ditut. Eta, azkenean 13 poema atera dira, eta, lan, ez da erraza izan, karo, musika metrika behar du. Eta bere poema asko oso soltea dira, oso librean egindakoa. Eta orduan aukeraketa izan da bat gatsa, baina nik uste dut azkenean gauza polita atera dela. Esan dugu larun batean errezitaldia eskaini zenutela, irudiak baditugu ikusi egingo dugu. Bai, mentxe, hitza geratzen zait. Egarriak jasanlako gozea dena nirea zen ezezean eratu dena isilurean hitzak moztu baditu hitzak geratzen zain hitzak geratzen zain hitzak Bueno, letra ederra da. Pido la paz y la palabra, esaten eban, berak, eta hori itzultzia. Eta gero, musikari handiak eta horra Alberto Rodríguez dago eta artean, berak arreluak egin ditu oso gonak, baina Angel Untzu gontzen berten hor baita, Marina Barredo Diolan, Jon Piriz, musikari handiak eta hori lagun honak gero batea, Gontzal, esan duzu, berak gazteleraz idazten zuela, ez da? Baina asko postuko zatekeen, ez da? Ikusi izan balu euskaraz abestuta bere... Ziur baietz, gainera uste Lourdes Iriondori, dedikatu dutzen zerbait poema bat, hori, euskaren aldeko aldarrikapen hortan. Bera Bilbon jaio zan, 1916an, 15 martxoaren 15 batean, gero Madrilera joan ziren bere gurasoak eta bera egon zen, baina ama Orozkoarra zen, Orozkoa. Eta gero,
bueno, lehenengo esan dut, kantiko espiritual hortatik, poesi mistikoetatik, baina eskian ibili izan beti, goiti datorren laguntzaren bat, baina antza laguntza gutxi tortzen, gaskinen lurrera etorri zen, eta poema sozial, Garabil Aresti, Alberti, horren lagun egin zen, ez? Hori galdetu behar genizun, zeri idazten zion, alegia, zeri abesten diozuzuk, bere poemak Poeta direlako? soziala zen, eta, hau da, nobelerako ere izendatu eguan. Bai? Bai, egon zen. Noblerako izendatua? Bai, nobeleta, bai, hor eta azkenia, bueno, ni nego ere deskubritu izan ditut poema batzuk, baina oso ederrak, sentikorra, barrutik ataratakoak. Ni, bueno, poesi zalea naz, eta izan ditut baita Gandiaga lagun, eta Josan Artze, eta orduan, bueno, niretzat deskubritu bat izan da. Hau da, gero arderatik euskera pasatzea, ez dut ez inoiz egin dagoenik bere kantuak euskeraz, ez? Eta ez dut hori, berezigarri da, aideratzea, ez? Eta, esan duzu, pozik ongo zatekan, ziur nago baietz, pozik erateko zela bera, ez? Gontzal, horrela izena du disko liburuak eta abestiak ere bai hitza geratzen zait, ezta? Zu sekula sentitu zara horrela? Beste guztia galdu eta hitza geratzen zaizula? Nire ibilbidean beti bi hitzez, bi gauza baliogarri izan ditut, hitza eta memoria. Hitza eta memoria barik eskara ezer. Eta askotan ahaztu egiten dugu, nondik gatoz, nor garen, zer izan dugun, ez? Eta uste dut oso importante irela baita hitza eta memoria, ez? Eta horrekin gero aurrera. Memoria ez atzean geratzeko, ikasi eta aurrera jarraitzeko, ez? Uste dut hori. Eta doinuak erraz atera dira hitz hauek irakurrita zure barrutik, hitz hauen soineko horiek, doinuak diren horiek? Bueno, poema honak direnean badauki beraen musika bai, ez? Eta nik uste dut, batzuk, hau da, lehenengotan, 20 bat aukeratu nituen, baina, karo, gero, hori, arreloak egiterakoan ere, Albertorekin, hau, zailtasuna dukan, baina azkenean nik uste dute, 13 hor geratu dira, beste batzuk kanpoan geratu dira, akaso, hemendik ez dakit urte batean egingo ditu, zekaro, eragin bat liburu daukaz, ez? Eta, poema ederrak, eta oso baliogarriak, Gaur egun ere? Gaur egun begira zelan dagoen mundua eta zelan gauden, ez? Ez dakit hitzak balio handirik daukan askorentzat, baina nik uste dut, bera justizia aipatze ban beti ere, bueno, eta esan behar dut baita, ez? Bera familia honekoa zen, gero baneko arruinatuta geratu ziren, eta bere gurasoak, baina poesia dedikatuko zara mutil, venga. Eta zuek ikasi behar duzu, eskubide, zuzenbidea, ez? Egon zen baita Forjas de Amorebieta zen orduan oso enpresa handia, han egon zen bera, konsejo mailan, ez? Baina, berak esaten du, Gandiak ere egin zuen, poema bat, zelan izango da nire heriotza. Eta esaten du, atzo, berak, nik, norbaitek idatziko zion, ez? Atzo, Gabriel Aresti, edo, parkatu, atzo, Blas de Otero hiltzan, inork ez daki zelan izan dan. Baina, gauza bat ziur dago, bera ziur dago, akats guztiekin ere, igarri egin dut nire bilbidea. Hori importantea da, akats guztiekin ere, bera, bueno, ez dakit, pobre bizizango zen, baina azkenean pozik geratu zen, ni poeta izan egin nuen eta lortu zuen, ez? Eta nik ez da hori, askok, ez dakit, egin dute lan asko, diru asko, baina gero, ez dakit, ez dira gustora bizi izan, ez da, ez dut horretan, oso baliogarria dela, ez? Bai, zergatik 13? Hor badago, besterik gabe, ala badago... Ez. Badago zerbait? Azalpenen bat... Niri gustatzen ja, 13 gau, beti. Ez toka 13... Zaupagurritzekoan ere, 13 izan ziren. Ez dakit, hori bakizu, Oteizak, zergatik 14 apostulu, gehiago ez zirelako sartzen. Arantzazun, hori izate ban, ez? Bueno, 13 horrela gertatu direlako, gero, Albertorekin ere arreloetan hor geratu ginen, atera bertzen liburua, eta azkenean nik uste dut, zenbaki polita, nik gustatzen jaten. Bai, noski. 13 abestiko disko gutxi ateratzen dira gaur egon, Bai. Dexente da, 13. Gaur egon bikoak eta irukoak gehiago izan. Irustak gehiago dira, 13koak baino. Hitz egitea ondo dago, baina abestearen nahiko genuke, eta badakigu horre bideo horretan hitza geratzen zait, errezitatzen ikusi zaitugu, gaur abesti hori abestu behar diguzu, karazo baldin bagaude. Beraz,
zure leku hartu. Hartu zure Hortxe lekua, daukazu Gontzal. zure holtza, zure gitarra, eta presta duenean paso emango dizugu, eta bitartean, oso ondo. Presatzen den bitartean orduan hitza geratzen zait. Guk lehen entxeguan entzun dugu. Bai, entzun dugu. Eta Goxo, benetan kantu abestia goxoa. Nahi duzu, Albina? Ederra. Gustatu zaizu, Albina? Niri gustatuko litzaidake ere, nire gela txiki horretan gertatzen zen ura noiz argitaratzen duenean, bai, hori ezagutzea. Bai, Mutiko txikiak edo izenburua pentsatuta dauka, beraz nahiko aurreratuta dauka, Bai, hoxe. Presta omen dago, Gontzal Mendibil, beraz zuekin, Blas de Otero eta Gontzal Mendibil hitza geratzen zait. Bizia galdu badut denbora dena eraztuna legez guretara jaurti dudana sasitzan hautsa galdu badut hitza geratzen zai egarria jasan badut gozea dena nirea zena eta zerezean geratu dena isilunean itzalak moztu baditu hitza geratzen zai hitza geratzen zai hitza geratzen zai Espainiak ireki baditut nire aberriaren aurpegi garbia da izugarria ikusi asmoz urratu arte Espainiak ireki baditut hitza geratzen zait hitza geratzen zait hitza geratzen zait Bizia galdu badut denbora dena eraztuna lege zuretara jaurti dudana sasitzan haotsa galdu badut hitza geratzen zait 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 Aupa Gontzal Mendibil, hitza geratzen zait. Blas de Oteroren poesia euskarara ekarria. Ze kantu polita, Gontzal. Oso ederra, Gontzal, eskerrik asko.